San Miguel Ligan, denok egiten dugu arra. Parte hartu eta eskuratu VIP sarrerak. Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi Galiziatik. Gaurko honetan, Sanxenxotik hegoaldera etorri gara, eta Moañako bandera izango da jokoan Bigoko itxasadarrean. Garbi, itxasadarraren barnean. Atzo, Sanxenxon, estropaderemu berezia, eta emaitza ere, alakoxea izan zen Hondarribiren garaipena, eta lidertzan sendo Hondarribi, orain arteko bi banderak irabazi eta gero. Atzo haizeak eragina handia izan zuen, korrontek ere bai, eta eak gaurko honetan momentuz haizeak indar askorik ez du, baina gerora izan dezake eta hor etor daiteke aldaketa bat eta kalte bat, agian haizeak gora egiten badu, horrezko txandan arituko diren ontzientzat. Eta jadanik epaileen agindutara kokatzen ari dira traineruak, lehen txandan, atzoko egunez, azken lautokitan zelkatutakoak izango dira. Lehen kaletik Samertolameu, bigarrenetik Portugalete, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Urdaibai. Eta bermeotarrak, favorito nabarmenak, lehen txandari begira, eta nola moldatzen diren gaurko honetan, arantza ateratzeko gogoarekin, atzo espaitzuten asmatu. Ez Urdaibaik, ez da Kaikuk ere, ohorezko txanda. Zer dioen gure adituak. Ibon Gaztainazpi, egunon? Baita zuri ere, Mikel. Zemuz gara, eguraldi ona, haizeak momentu zindar handirik ez, eta Maria, beruntz gaurko honetan, nolako itxura hartzen diozu estropada eremuari, gora bera batzuk izan dira, neurtzen jardun dira, beldur pixka bat ere bai, erlojupekoaren zurrumurrua ere entzun dugu guk, baina azkenean epaimeitik esan digute, dena konpondu dela eta ongi neurtua dagoela. Ze tankera hartzen diozu, Ibon? Tankera, horrela begiratuta estropada eremuak ematen du ondo dagoela, baina musika hori, estropada hasi horretik entzun duguna, niri pertsonalkitze gehiegi gustatzen, balitza jarri zeinik eta nola ibili diren. Hemen ere, aurreko urteetan eta izan dira gora berak, baina GPS-aren arabera ondo omen daude eta sinistu egin beharko dugu. Bestetik esan dezagun, haizea ipatu duzu, Mikel, ilargi betearekin gaude, marea bizitan eta haizea normalean ateratzen da, urak buelta ematen duenean, alegia, itxasbera ordu bat inguruan izango da, bueltak noiz ematen duen, segurazki haizeak ere orduan egingo du gora, eta hori zaindu beharko da, eta bestetik, hasieran esan duzun moduan, atzo Sanxenxon baino barrurago gaude, gaur Bigoko itxasadarrean, eta alde horretatik iruditzen zait, estropada eremu hau atzokoa baino, nola behizateko, nobleagoa dela, atzokoa zeharo bihurria baita. Bihurria besteak beste, bi itxasadarreko eta itxaso zabalak bat egiten dute, eta gainera atzo korronte eguna ilargiaren eragina eta oso traketxa, Arousa, Pontevedra, itxaso zabala, hor toki guztietatik mugimentua, hori da, korronteak, eta hori denak gutxi balitz, haizea. Eta datu bat zor diegu, ikusentzulei, hain zuzen atzo, Galiziako telebistako kideek ez zuten datu hau eman, eta uste dut beharrezkoa dela. Lehenengo txandan 13,5 batazbestekoa izan zen Sanxenxon, bigarrengoan 12 kilometro orduko, hirugarrengoan 15,9. Oso nahasi eta aldakorra gehien bat mendebaldetik. Eta aipatu behar dugu gainera, azken txandan 15,9ko batazbestekoa izateko, 20 bateko ufadak izan zirela dudarik gabe, azken luzean, Ibon. Nabarmen. Eta horrek ere eragina izan zuela, besteak beste. Adibidez, horrekin ezin dira adierazi, txanda berean ibilitako ontzien arteko diferentzia handiak horrezko txandan. Baina, datua da eta aipatu dugu. Bandera txuria, epaimaian jaso dute, eta uretako epailearen esku orain irterarako agindua. Zintzo dira, ez? Ibon, ematen du egoki kokatuta. Eta esan dezagun, Mikel, garai batean, lehenbiziko kalea, pixka bat lehorrerago zegoela, eta aldortatik ondo gehiago daukatela. Abiatu dira jaun Andreok, hortxe doaz. Lehenengo kaletik Samertolameu, etxean ari dira, baina ez etxeko auzoan. Hemen auzo, herrian bai, Moañan, baina haiek gaur bisitari dira. Bisitari, ez da gutxiagorik ere, etxean. Tiranda etxeko, hori da. Samertolameu lehen kaletik, Portugalete bigarrenetik, Zierbena hirugarrenetik, laugarrenetik txanda honetako favorito nagusia, Urdaibai
Gogoratu zelkapenean Hondarribiak 24 puntu dituela, Kabo eta San Juan atzetik 18rekin, Oriok 17. Tiranek eta Urdaibaik 15, Kaikuk 14. Beraz, Hondarribik bi bandera irabazi bakarrik ez. Horretaz aparte, errenta ederra ere lortu du, bi estropada bakarrik jokatuta Ibon. Eta batez ere itxura kategorikoa, emanaz aldaketak direla eta ez direla, eta gaur esaterako hemen arranpalan ia beste konturik ez zegoen. Zenbat ibiltzen den Ama Guadalupekoa. Bueno, Meira gaurko honetan lehen kaletik, atzo aldaketa asko eta tostan iraultza, eta gaur beste horren beste. Lau aldaketa bai, baina gero postu errepikatzeko ia aukerarik ez mutilentzat, ezta? Ikeragarrizko aldaketak, eta esan dezagun, entrenatzailea Jose Ferral ez dela etorri Malagako trenirura. Ez da gutxiagorik ere, bila jarraitzen du, eta 3 mutile baino ez dute tosta errepikatzen gaur Samerto Lameu. Hor Portugalete baita ere, atzoko lana hobetu nahiean, prestatzaile Angel Gomez eta 3 aldaketa Rodríguez gaur ere patroilanetan. Hori da, Joseba Mantzegonentzat estroparik ez. Azte bukaera honetan, Berna Oiarbide, Andoni Gartzia Santurtziarra eta Kari Saez sartu ditu, eta Iban Makon, Fresnedo eta Azelarra kanpora, baina blokea mantendu egin du Portugaleteko. Eta Zierbenan ere 3 aldaketa, hori da Zunzunegik erabakitakoa, eta bere burua hankeko lanetan kokatu du Ababorren, aipagarria Jimenorentzat lehen estropada. Hori da, Vicente Carpintero kanpoan utzi, Iker Jimeno Iaz Astileron ibilintze patroi sendoa eta ibilbide luzekoa, gaur leheneko aldiz, txopan jarri du, eta batez ere Baborrean aldaketa batzuk egin ditu nabarmenena, Zunzunegi bera, entrenatzailea ankera etorri dela. Eta apurtu da jadanik, bigarren minuturako apurtu da gaurko estropada. Urdaibai joan da, 5 segundura Zierbena eta Portu, eta oraingoz eusten Samerto Lameu 6 segundu bakarrik galduta. Eta Bermeotarren artean, 4 aldaketa, eta baten bat, azpimarratzeko modukoa, Ibon. Bai, esan dezagun Baborrean esate baterako, Fernando Rua, lehenbiziko estropada jokatuko duela aurten esanketik, lehenbiziko estropada du, Baborrankean jarri du Jon Saltzamendik. Hemengo semea gainera. Hori da, Mikel Ojeda espaldan, atzotzen barruan aritu, Ojeda eta Goikoetxea lekitxarra atera du, eta estriborrean berriz, Berza Itzazkoe barrura, Iker Zabala, gutxitan bezala kanpoan geratu da. Guzti dut estropadarik gehi denak ez, baina gehienak jokatzen dituela Zabalak, eta maztozta estriborrean, David Iglesias sartu du, Toni Montenegro lehorrean utzi da Jon Saltzamendik. Eta argi dago Bermeotarrek, Ibon, erlojupeko estropada egin behar dutela, eta gero, haizeari putz egin, ez da? Pentsatuz batipat 3. txandari begira, aldaketaren bat izan daitekela, eta aldaketa baldin bada, normalean haien mesedetarako izango dela. Hori antzeman daiteke, edo pentsa daiteke, ez? Hori da, Bermeotarrak dagoeneko 2 treniruko aldea lortu dute, eta orain treniru hortan bada ofizioa, eskarmentua, eta erlojupeko lanera, nola baita esateko, eta beraien esku dagoen guztia egin dezatela alduen ondo. Bestea, eguraldia eta giroa ez dago kontrolatzerik. Hemen, eta ikusleari begira nola izateko, banderak, momentu hortan, eroriak ez, zerbait mugitzen dira, normalena haizeak gora egitea izango. Baina, bapatean 13-14 markatzen du, gero 5-6koa, egia esan hemen katamaranean doan momentura, eta Galiziako telebistako kideek erabiltzen dutena, ez da Euskal Herrian eta Kantabrian Euskal Telebistaren produzioa direnean erabiltzen dugunaren antzekoa, hau zartxeagoa eta beste erabatekoa, baina esan dezagun hor ari dela eta hor dagoela hemen momentua, eta gaur ere ematen du itxasadarrean haize aldakor xamarra dugula eta izango dugula. Dagoeneko Urdaibaik. 4:42, badatoz, bigarren luzeari hasiera eman da. Zierbena eta Portugalete gaur ere begira, Mikel? 4:49 bientzat, Zierbena eta Porturentzat, eta Samerto Lameuri 4:52 hartu diete, 10 segundo galduta. Eta egia esan, Samerto Lameuko mutilen egoera ere, ez da ez txantxetakoa. Kontuan izan da, azkenak izan direla, hori datu bada, baina minutu erditik gora galdu dutela aurrekoarekin konparaketa eginda. Hau da, 11garrena minutu erdira dutela, eta hori mutilentzat benetan
zama ikaragarria izango da, ezta? Psikologikoki, benetan gogorra, eta entrenatzailearentzat ere burua usteak, oso ondi. Galanta, lehenbiziko estorpadan ikusi genuen eko amalagan, zeinen urruti zegoen Samerto Lameu, eta niri buru da datorkit orain, garai batean jetxi zirenen hainbat traineru. Laredo dut, gogoan bat, Mikel, beste arkot ere bai, itza ez da politan, ia arrastaka edo oso urruti 11garrengoaren gandik. Eta lehenbiziko 3 minututan, eutxi dio, Samerto Lameuk, baina orain ez. Orain dagoeneko Portu eta Zierbenak. Bai, eta Zierbena orain bigarren sartu da. Ea gaur, patroia ere aldatu du, Joan Zuzunegik, Jimeno hori eman dio gaur aukera. Jimeno patroia da, esan beharrik ez dago, Karpinterok ikaragarrizko demoraldi egin zuela joan zen urtean. Baina zerbaiten bila eta, Zuzunegik gaur aldaketa egite erabaki du. Eta bien bitartean, Bermeotarren maniobra ikusi dugu, hemen Zierbenakoena ere bai. Eta Bermeo badator, 10 segunduko tartearekin, tartea handiarekin. Eta hemen asmatu egin behar da, itxasadarronen bereizitasuna da, hor erdiparean sortzen den kanalantzeko hori, ezta, Ibon? Batez ere, bigo aldera, laugarren kaletik garuntza, hor kanala hor nonbaitan dago, eta eraginean ikusi dut hor handiago dela. Biziago ikusi ditugu, Mikel, eta hor bada detalle bat, Amilibiaren ontzi berriarekin, badakigu, dagoeneko iaz ontzi guztiak aritu ziren, treneru berdinarekin, azkarrago ziagoa ematen du, eta beraz, babor hankekoak eta babor maztoztak zila gutxiago egin behar dute. Hor, argi eta garbi ikusi dugu esate baterako. Nando Rua hankekoa pixkat eutxi dio, eta baliza pasa duenean, ia geratu ere egin gabe, segituan arraunean nola hasi den. Zierbenak ontzi badia danik Portugaleteri, eta Bermeo badoa. Bermeo tarrek erlojupeko lana egin behar dute gaur, eta agindu zehatzak izango dituzte. Salsamendik argi dago gaur behar bada, aukeratxoren bat antzemango zuela aldez aurretik, eta galdutako puntuen bila, nolabait, pausu bat eman beharra duela. Puntua joan dira, baina aldala gaur, Hondarribiri punturen bat jatea izan behar da, nahi eta nahi ez Bermeotarren lana. Hori batetik, zelkapen nagusiari begira nola ez, eta bestetik, atzoko nola baita izateko sentsazioak berreskuratu ez da, Malagan nik uste dut estropada aparta egin zutela, ikeragarria, segundu erdi batengatik ez zuten bandera eman, eta tankera hartzen diot gaur, beste urdei bai dagoeneko ikusten hasia garela. Arraunketari erreparatuta, 37 palanik hartu dizkiot, eta bata bestearen atzetik, atzeko biek generako 3 segunduak sartuz. Eta Zierbena, Portugalete baino traineru bat bizkorrago, eta kontutan izan zelkapenean 10garren dela Zierbena, 5 puntu ditu. Portugaletek ere beste horren beste, bien artetik azkarrena dena gaurko honetan, playoffeko postutatik kanpo joango da. Antzeman daiteke jetxira toki hori zeinetzat izango den, Samerto Lameurentzat, baina playofferako hor beste burruka badago, eta gero gainera koska, San Pedrok 2 estropadetan 10 puntu bildu dituelako, Zierbenak eta Portugaletek lorturikoaren bikoitza. 36 palaterrian urdei bai. 12 segundura igo dute abantaila. Ea lan erditan Bermeotarrak. Zulaikak orantxe zartu du arraun txikia. Eta arranka orain lehen balen hortik. Nahiko bizkor. 9 eta 29 Bermeotarren demora lan erditan. Zierbenak koskatxo eriki dio, zabaldu dio Portugaleteri. Bai, 4 segundu. Maniobra hasi aurretik. Zierbenak 9 eta 54. Hor dira Rodríguez eta bere mutilak Portugaletekoak, 5 segundu gehiago. 9 eta 59. Eta Urrutitxo, bertakoak, Moañako Samerto Lameu. Orain pixka bat zaindu beharrekoa. Minutu erdi galduta, jadanik hauek, 28 segundura. 9 eta 58. Joel Mikel, zaindu beharrekoa, ea urdei baik, jarraitzen ote duen. Banaka, Zierbena eta Portugaleteri segunduak ateraz, eta gero bi hauen arteko porroka.
eta iruditzen zait urte osoan zehar, orain erakusten ari diren mailari erreparatuta, Zierbena eta Portugalete hortxe alkarri kolpeka egongo direla. Bai, eta beste nolabaiteko hausnarketa bat izan daiteke, lan erditan Portugaletek 9 segundu atera dizkiola Samertolameuri, lan erditan. Hau da, Galiziarrak bere maila apal horretan aurreko egunetan baino hobeto ari direla. Hobetoago, eta ondoko kaletik. Bat lehenbizikotik, Samertolameu eta bigarren kaletik Portugalete. Gogoratu bigarren txandan, atzo 5. 8. zelkatutakoak izango direla, eta San Pedro lehen kaletik izango dugu gaur, Astillero 2. Kaiku 3. eta Orillo 4. Eta gero, ohorezko txandan, lehen kaletik liderra, Hondarribia, 2. etxeko trainerua Tiran, 3. Cabo, 4. San Juan. Eta polita izango da, noski ohorezko txandan, Galiziako bi trainerurik indartsuenak hor aurrez aurre lanean ikuste. Hemen maniobrak errepikatuta Ibon. Baldekoak iruditu zaizkit. Eta Datu hau, begira datua. Maniobra egin dutenetik 2 minutu pasatxo. Eta Urdaibek Zirbenari 14. Eta orain ere Urdaibek Zirbenari 14-15. Eta Portugaleteri 2 sartu dizkio, 19 zen bigarren ziabogan, orain 21. Hori da, orain sartu dio Zierbenari, eta datu horren arabera, badirudi, Zierbena 3. luzean, ontzi hori azkar doala. Zierbenari erreparatuta, kuadrilari eta erreparatuta, guztiok uste genuen Malagan behintzat, erdiko maila horretan edo, ibiliko zela, eta bi estropada hauetan, ezusteko, txarrera begirako ezusteko nabarmenena, nire iritziz, Zierbena izan da. Alegia, Keienok uste genuena, baina gutxiago dabilela momentuz, Zuzunegiren ontzia. Kuadrillako partaideen izena, ibilbidea ikusita, ondo diozu, ondori hori, ateratzeko modukoa da. Hor, ontzi garailetan ibilitako arraunari kuadrillatxoa dago. Pentsa, politak daude. Iker Pascual, Kaiku kortaregin eta zeibilbide egin zuen, Imanol Mujikak ere, Hondarribian, horia eta garaipena ezagutu du. Zuzunegi bera. Olimpiarreran arraunari handia, eta Fragela Gaztilleron, Jaime Ríos, zer den, Galdizek ere, iaz Portugaleten, titular izan da, eta maila ondo ezagutzen du. Patroi politak. Jimeno bera, pentsa. Urdaibaik Zierbenari 15-16, bigarren ziabogan baino bat bi gehiago, eta erortzen ari dena Portugalete, bai. Portugalete 22 segundu atzerapena du, ikusi dute Zierbena joan dela, eta playoffeko postuan egingo dutela seguruenik bueltako bidaia Euskal Herrira Ibon. Bai, eta Portugaleterentzat, bentaja horietan ibiltzea Zierbenarekin, kaltegarri izango da, orain hori ondo kudeatu behar dute. Oraintxe, minutu inguru falta zaio, Urdaiberi. Eta orain gorka xuxen joango da, balizaren bila. Segundo bakarra atera dio, Hirugarren luzean Zierbenari. Hirugarren luzean, bermiotarrek ez dute horrelako... Begira, lehenengo luzean Zierbenari 7, Porturi ere bai. Bigarrengoan Zierbenari 14 eta Porturi 19. Eta orain ordea, 15-16 Zierbenari, Portu 23-24. Argi. Oraintxe. 14 eta 22 bermeotarrentzat. Hemen dira Zierbenekoak. 15 segundu eta hor da Portugalete baita. Xavier Rodríguezen agindutara. Hauek 23. Orain Urdaibek zer egiten duen, laugarren kalea du. Hemen denetik ikusi izan dugu. Laugarren kaletik lehenbizikora etortzen, eta baita lehenbizikotik laugarrenera gurutzatzen. Aukera hori badu orain, Gorka Aranberrik. 17 igo da zuloa, eta Meirak 15-06. 34 segundu galduta. Galiziarrak, ea bermeotarrek,
zer egiten diguten Salsamendiren mutilek orain. Zierbena bigarren, posizioak oso finkatuta daude, Ibon, hemen ez da aldaketarik izango. Koskan hemen datoz, baina Urdaibaik zenbaterainoko tarteaz nolako errenta lortuko du lehen txanda honetan, Zierbenaren aurretik. Hortikan egin beharko dugu gero irakurketa, Ibon. Ikusten ari garena da Urdaibaik badirudi Porturi eta Samerto Lameuri, azken bi estorpadetan atera dion, tarte antzeko aterako dio. Gaur erakutsi duen mailatik gora ari dena, momentuz Zierbena da. Zunegi galdaketak egin ditu, eta badirudi. Funtzionatzen ari dela. Baita gero Zuntzunegi, Galiziarra, hau oso ongi ezagutzen duen gizona, ez du ez itxasadarreko gora bera sorta honek ustekabean harrapatuko Zierbenako prestatzen. Bigokoa da, bera, etxa. Zenbat pala jo omen ditu. Horain bai. Emeretzira, tartea, haizea bajualdian, zertxo bait bai, baina ontziak gauden tokian behintzatez. Horain, helmugan, zerbait gehiago ematen du ez, Ibon? Bai, banderatxoak irtera garaian baino gehiago mugitzen dira. Eta bien bitartean, hauek badatoz, ritmo aldetik eta azken luzean dagoeneko igotzen azte izaten da, normalena. Eta momentuz, esan daiteke, Igo dute, ez dutela estropada eremua zeharkatzeko asmorik, Ibon. Ez kaleari eusten dio. Lehen ere Urdaibaik hemen badu, okerrezpanago 2000 eta iaz Hondarribiak eraman zuen, 2013an Tiranek, 2012an uste dut, irabazi zuela. 2000 eta 11an. Bai, bitako batean, laugarren kaleari eutxiz gainera. Eta ikusten duguna da, nabarmen, orain bai, Urdaibai, 28 pala terdian, ritmo ere sarritu dute. Bai, bere kaletik datu, garbi. Kaletik, laurak, esango nuke, Mikel, kaleari eutxiz momentuz. Bai. 20 segundu, hauxe da, orain artean bermeotarrek lortu duten abantailarik handiena. Eta Zierbenak Porturi 15 segundo baita ere. Eta gero Portu eta Meiraren artean 14 segundo, 13-14. Atzo Sanxenxotik, Mikel, buruko minak aipatu genituen, eta iruditzen zait, gaur eramango duen bat, bide luzean Euskal Herriako bidean, Angel Gomez izango dela, Bai, jauna. Portugaletekoa. Malagan Zierbenaren aurretik izan zen, atzo borroka estua izan zuten, baina Zierbenak aurretik sartu zuen, branka, eta gaur tarte hauek eta... Azken olatuan lortu zuen Zierbenak hor haien alde erabakitzea lehia eta haize kolpea. Oraintxe. Haize ufada, nabarmena. Urdaibai laugarren kalera. Haize kolpea oraintxe, nabarmena hemen. Bai, eta azken txamparen atarian arraunlarien kalterako, garbi. Kiragarriko gorra egiten da hori. Korputza estu datorrenean, justu zatozenean, horrelako haize ufadek, bueno, keragarrizko kaltea egiten dute. Garbi, 20 segunduko abantaila, bermeotarrek Zierbenari. Portugalete urruti gaurko honetan. Zierbena ere uste dut, laugarren kalera dola. Edo estriborrari eutxiz pixka bat. Ibon, Zierbena eta Porturen artean esan daiteke, estropada erdi bat edo egin duela. Txukun Portugalete. Gero, joan da Zierbena eta ondoratu egin dira Portugaletekoak, segundo asko galdu dituzte. Urdaibai jaun Andreo. Eta denborari begira, ze denbora, oso polita denbora. Hor dira, bai! Meretzi 25, eta aizetxo honekin, eta... 25, bermeotarren denbora. Argi ba. Denbora kontutan hartzeko data. Eta garbi, danak. Egokitu zaien kaletik, hasi eta buka. Pixka bat laugarren gora urbildu da. Estriborrari helduz, pixka bat. 19 eta 47, 21 tarte azkenen Urdaibaik Zierbenari, 19 eta 47 Zierbenaren. Behin-behineko denbora. 21 segundo. Hemen Portugalete. Jarrilerako entzat azken alegina orantxe. 43 segundoko atzerapena, 20-0 bederatzi Porturen denbora. Eta hemen dira, zalen txalo artean, San Bertolameuko gizona. Ba, gaur ere, minutu
minutu bat Urdaibaik, euneneko batzu falta. 20 minutu eta 25 segundo. Guentzat kontsolagarri, 11garrena, orain arteko estropadekin alderatuta gertuen hori izan dutela, eta uste dut Urdaibaik estropada ona edo oso ona egin duela. Estropada Denbora bintzat, kontuan hartzeko modukoa, txukuna, tarteak ere handiak. eta iruditzen zait Zierbena ere gaur pausu bat emanda joango dela etxeruntz. Batetik bermeotarrek ateratako diferentzia 21 segundu badira, baina gero haiek lortu dute baita ere, beste horren beste ateratzea Portugaleteri. Eta bueno, pausu bat izan daiteke gaurkoa Zierbenarentzat. Jaun Andreok erreferentzia beraz, lehen txandaren ostean Urdaibaik markaturikoa, 19 eta 25. Iragarkientzat tarte bat eta berehala bigarren txandan lehen kaletik San Pedro, bigarrenetik Astillero, hirugarrenetik Kaiku eta laugarrenetik Orillo. Munduko txirrindulari lasterketarik onena bizi-bizian ETB-en. Frantziako turra, zuzenean arratsaldero ETB baten. Ohiko saltokiak, jatetxeak, online dendak. Kaixa negozioekin zure negozioraino iristen gara. Kudeatzaile espezialista bat zuregana joango da zuri aurrez aurre laguntzera kudeaketa, finantza eta babes tresna onenekin. Orain zure negozioaren txanda da. Kaixa negozioak aurrez aurre. Izarrak kalean egoteko aukeratu zen. Ai, la madre. Hazelotza. Egunero ekinez gauzak aurrera ateratzen dituzu beti. Euskal Herriko kaleetako ahots onenaren bila. Izarrak kalean, gaur gauean ETB baten. Inguruko munduak zure begiak babesten dituen esia kaltetu eta begiak lehortu eta minberatu ditzake. Probatu Optrex Actimist spray berria. Kolirioak ez bezala, begiak itxita ematen da. Babes esia indar berritzen du eta berezko hidratazioa itzultzen die begiei kliska batean. Optrex Actimist berria, begi lehorretarako eta begi nekatuetarako. Lortzazu doan zure pareo esku oiala perfumeria Sifen eta bizizazu da. We love summer. Denok daramagu oteslari bat barruan. Ez da, Xabin? Bai, hala da, eta jaietan batez ere. Nork ez du noiz baita bestu txoria txori, kuadrillako bizkarretik helduta. Uda hontan herriz herri, festaz festa ibiliko gara kantu giro zaioan. Festa, karaokea, sorpresak, denetarik izango dugu. Denetarik. Anima zaitezte Eta abestu gurekin. Ez da medikoa, ez ingeniaria, ez irakaslea, baina gure osasuna, itsasoa eta kultura zaintzen ditu. Eta uste duena baino askoz gehiago egiten du. Arrantza tresna artizauak erabiliz egaluzeirik onena harrapatzen du guretzat. Euskolabela duen egaluzea, hori da gurea. Bihar goizean ETB baten txupinazoa zuzenean San Fermin bezperan. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Moañatik, Bigoko itxasadarrean gaur jokoan Moañako 33. bandera Fandiko Stasaria. San Migueligaren 13. edizioa da eta gaurkoa jokoan dugun 3. bandera. Eta jaun Andreok, erreferentzik garbia markatu du, orain lehian sartuko diren traineru guztientzat. Bermeoko kuadrillak salsamendiren gizonek irabazi dute lehenengo txanda, 19 minutu eta 25 segundoko denbora markatu dute. Eta ea orain, ea naturak zer eskaintzen dien lanean arituko diren ontzi hauei, eta ea nola moldatzen diren gero arraundari eta patroiak eta ea entenatzaileek ere nolako erabakiak hartzen dituzten. Hor daugait Mendizabal. Eta hornon bai dira laguntziak. Oraindik epaimailan ez dira hasi azken aginduak ematen. Oraintxe, bandera txuriak gora. Hortxe aritzen ba. Ontziak kokatzen lehorretik epailea. Erne, bandera gorria, bai! Uste dut legez, joan direla denak. Eta jaun Andreok, hor da martxan beraz, bigarren txanda. Eta hasieratik, Kaiku, San Pedro, Astillero, segundutxore bat galduta, Orilloren txampa esan daiteke azkarrena. Atzo Oriotarrek ere txampa ikiragarri hona jo zuten.
eta tanda oso erakargarria geratu zaigu, batetik bi favorito, Orio eta Kaiku, San Pedro ere maila polita erakusten ari da, batez ere lehenbiziko estropaderritan, eta Astilero ere, Valentzierbena aipatu dugu, sorpresa bezala, eta Astilero sorpresa, nio bestalderakoa oso, bueno, estropadonak egin ditulako, eta entrenatzailea Dani Perez bertakoa da, argi. Bai, harrek etxeko sukaldea bezala ezagutzen du estropada eremu hau. Bentsa. Bizitza osoa egin du, bai arraunlari bezala Meiran, San Bertolandeun, eta baita azken urte hauek entrenatzaile bezala Tiranen. Eta haizea orain iparretik aldaketatxoa, gero oso aldakorra, hori da hemen itxasar hauetan dagoen bereizitasun bat, bai Arousan, bai Pontevedran, baita hemen ere. Une batetik bestera aldatzen dela eta baita norabidez ere. Eta nik esango nuke alderatuta lehenbiziko txandan irtera eman dutenean eta orain eman dutenean, nabarmen orain, bueno, haize gehiago dutela, lehenbiziko txandan baino irtera kondutenean. Masei amazazpi, markatzen ezkigu anerometroak, iparretik, eta hori orain lagungarri izango da arraunlarientzat. Egira San Pedro, beste kontu batzuk izango dira. San Pedro eta Orio estropadaren buruan, Kaiku eta Astillero segundu batera, eta Aitor Baldak 3 aldaketa egin ditu gaurkoan. Hori da. Eta tartean bat oso aipagarria. Aizperro bera, laugarren tostan lehorrean utzi du, Aitor Baldak, Jon Olazagasti errota sartu du, haren tokian, eta bestetik Borja Martín eta Juan Ignacio Rodríguez Barrura, Joritz Etxeberria eta Inigo Loiz lehorrera, eta gaur ere San Pedro begira nola atera den. Harrigarria benetan. Hemen Astillero, Dani Perezen kuadrilla, eta ez du aldaketa bat bera ere egin. Aldatzeko aukera gehiagirik ere ez, hemen bera kuadrilla finkatu xamarra du, bere garai handi haietatik urruti da Astillero, baina Dani Perezek ekainetik ona, buelta eman dio ontziari, eta gero emango ditugu azalpen batzuk, gainera horri buruz. Orain arte, ligan egun batetik bestera, aldatu ez duen entrenatzaile eta kuadrilla bakarra, gaur Astillero. Eta lakak eta kortak prestatutako Kaiku hemen, egizu ofizialki laka dela entrenatzaile, eta hemen Jose Luis kortak eta lakak, buelta bat eman, ontziari, eta erabaki dute aldaketatxo batzuk egitea, eta gainera postu oso adierazgarrietan izan dira aldaketa horiek. Hori da, bueno, 3 mutil aldatu ditu, Rodríguez Hernando eta Calleja lehorrean utzi, eta Leandro Salbaño, Gentza Zubiri eta Palazuelo sartu ditu, baino, hankeko aldaketa izan da, eta postu nola baita izateko, espezifikoagoak izaten dira, eta gaur Kaiku hankeko aldaketa. Eta hemen Makazagaren kuadrilla, Orio, eta aldaketak. Makazagak erabaki du, mutilek estropadak behar dituztela, eta rotazioen egunak gaur 5 aldaketekin. 5 aldaketa, Piñeiro, Errazti eta Arrizabalaga, Odei Barrura estriborrean, eta Baborrean Ibon Arruti eta Karballe da. Eta kanpoan Lizarran, Hendik Alberdi, Anartz Larrea, Milarez eta Etxebeste. Eta esan dezagun gero posturik eta tantzarik, ez duela egin. Eta begira zetatu berezia, Astillero eta San Pedro estropadaren buruan, 2 segundora Orio eta Kaiku. Eta konparaketa eginda, begira orain, zer den haizearen eragina, Bermeotarrek une honetan 5. postu izango lukete. Astillero, San Pedro, Orio eta Kaiku denak bizkorrago, eta txandako atzeratuen Kaiku da, hori ere Bermeo baino 8 segundu azkarrago. Bentsa. Eta argudioak garbi ikusten dugu. Haizea gehiago. Haizea lagun dute orain, luze honetan izan dute. Orain, aurkari izango dute. 4 eta 30, Astilleroren luze harrigarria, Ibon. San Pedro parean, Astillero. Orio ia 2 segundura eta Kaiku ia 3 segundura. Kanpoko baliza horiek ez da, begin kolpean ez da kipa, oso susen ote zegoen. Haizeak ere, botatzen ditu banderak eta ez dakinik. 4 eta 30, Astillero eta San Pedrorentzat, eunenekoak baztertuta. Oriok 4 eta 32, Kaikuk 4 eta 33. Eta nolako luze dotorea egin duen Astillerok, San Pedro orain motorra sartu eta ea, nola moldatzen diren haizeari aurre egiteko.
San Pedroren inguruan, Miguel, esan dezagun bi estropadetan, lehenbiziko, batez ere Malagan, lehenbiziko estropaderria hobea izan dela, bigarrengoa baino, ea, hau nola kudeatzen duten. Arraunketa luze, erramintak ere gustura jakin dituzke, San Pedrok, zer daraman. Indartsuentzat. Aizperro eta bezagututa. Eta astillero eusten. Eta astillerori buruz, argibide batzuk bai, hain zuzen, zergaitik ekainan hain motel eta zergaitik orain txukunago. Ez ikaragarri dotore, baina gaur bai, gaur hobeto ari da. Zergaitik, Galiziatik fitxatutako gizonak, kuadrilla pixkat indartzeko, ekainean, lanaren eraginez eta ez dira ontzi barruan izan. Ekainiko estropadetan pedreina nagusitu da, han Kantabrian, Van Sander, Sotileza, eta hor hiru estropada klasiko horietan, beti atzetik ibili da. Gero baita ere, bai batela eta bai trainerila, bai, irten bai, baina espreski landu gabe. Eta dirudienez, presidenteak esan omen zion entrenatzaileari, fitxatu zutenean eta zein da presidenteak erantzun behar, entrenatzailearen galdera, hemen erronka bakarra dugu aurten. Trainerua eta San Miguel Ligako postuari euste. Eta horrekin lanera. Itxura bikaina ematen ari dira. Itxura bakarrik ez, emaitza ere bai. Pentsa, zenek esan behar zigun, esate baterako orain, San Pedro eta Astillero. Baina begira gauza nola aldatu diren, Eta kaikuren aurretik joan beharko hili behar zuten. Astillero 80, San Pedrok ere bai eta Urdaibairi 11 segundo. Orain, Urdaibai eta San Pedro parean, eta argi dago haize aldaketak ikaragarri oztopatuko duela, luze honetan, traineruek egin beharreko lana. Goiti bera aldatuko da, lehen luzetik bigarren gora. Joan etorri eginda gero, ea nolako ondoriak ateratzen ditu. San Pedro buruan, Astillero bira, Orio eta Kaiku, Laura. San Pedro Orio eta Kaiku lau segundo. Harrigarri egiten zen. Harrigarria esan nahi nuke, urte hasieran, inor gutxik, pentsatu behar genuen hau. Ondo ibili behar zuela, bai? Kaiku 3. kaletik ari da, Orio 4. kaletik, hain zuzen Oriok duen kalea da, Bermeok lehen izan duena, eta Kaikuk Zierbenak lehen izan duena. Eta orain, lehen kaletik San Pedro, eta bigarren kaletik Astillero, hobeto ari dira. Hori da. Datu bada. Aldaketak ere bai, gaur Orion, aldaketa asko. Kaikun ere bai, postu aldaketa eta bar, eta beste segundu bana galdu dute. Gauzak benetan itxura honean jarri dira orain San Pedrorentzat. San Pedro zelkapenean 9. tokian da, 10 puntu besterik ez. Baina San Pedrok orain arteko bi estropadetan maila eman du. Esan daiteke Ibon, zalantzak ongi uxatzeko adina bai. Bai, bintza, San Pedro gaurten 15 baja izan ditu. Aitor Balda, entrenatzaile berria, mutil berriekin handik eta hemendik mutilea ekarri ditu, Orioti batzuk, trintxerpetik ere bai, garai bateko veteranoak ere bai, eta begira. Konparaketa Urdaibai San Pedro baino 8 segundu pizkorrago. Eta oraindik 150 metro luze falta dituzte balizara iristeko. Ze aldaketa. Aldaketa handia. Ikaragarria, jaun Andre. Beti ezaten dugu. Hau itxasadarretan, ibaietan, itxaso zabalean jokatzen dela, ez kiroldegi batean, edo pilotaleku batean. Hemen naturak asko markatzen duela, eta jakin egin behar dela hori interpretatzen da kudeatzen. Hori da, eta askotan, ahaztu egiten zaigu, eta bakar batek esan dezake zeinen ahaztunan naizen, baina ilargiak ikeragarrizko eragina esaten du, batez ere marea biziak direnean, eta orain, marea bizi-bizitan gabiltza. 9:29 denbora markatu dute Bermeotarrek, eta hortxe dira San Pedrotarrak, 9:51. Ea orain. Urdaibai baino 11 segundu gehiago. Eta irtera ona, Oso ondo atera dira balizatik. Ordoaz denak, maniobra eginda gero, eta benetan estropada oso interesgarria doa hemen. Oso interesgarria. Astilleroren denbora 9:54, Kaiku eta Orio 9:46 hartu dira. Eta San Pedroak iruditzen zait, orain babesa pixka bat duela, minutu terdi honetan, eta beste segunduren bat sartzeko aukera izan dezakeela.
Eta ea, Astillerok eusten dion. Lehen bi luzeetan egindakoari, hortxe ditu Orio eta Kaiku. San Pedroko orain Astillerori 3-4, Orio postera, Kaiku 6. Normalean behintzat, Astillerok segundu batzuk galdu beharko lituzke gaurko honetan, ez? Zerrotarrak, rauketari galdu gabe, 37 paladan. Eta konparaketan, Bermeotarren denbora honena. Bai lan erditan eta baita une honetan ere, txandako nagusia San Pedro da, eta San Pedro baino 9-10 segundu bizkorrago ibili da Bou Bizkaia trainerua. Argi ba, Urdaibai zaleak, gero, ipa dezagun, Hondarribia lehenbiziko kaletik joango dela, eta San Juan, beste euskalduna laugarren gotik Mikel. Bai. Orain lehen kaletik San Pedro oso lan ederra egiten ari da. Noski, lehenengo txandan San Migueliako ontzirik apalena joan da lehen kaletik, San Bertolameu. Ea ba. Astillero eusten. 11 minutu terdi, lanen hasi direnetik, eta Astillero bigarren. San Pedro Astillerori 4-5, Oriori 6, Kaikuri 7 segundu. Konparaketan, Urdaibai, San Pedro baino 8 bizkorrago. Gogoratu Urdaibai, 19 minutu eta 25 segunduko denbora markatu duela lehen txanda. Hori paladak hartzen ari nintzen, 36 paladan, Orio. Batzu baino, erritmo pixka bat sarriago joz, iragoitzen mutilak. Eta hor borroka, Astillero, Orio eta Kaikuren artean dago, ikeragarria, Baina Kaiku, zezango dizut ba. Kaiku gaur 8 segundu galduta, atzo ere etzen ongi moldatu. Aldaketak, hankeko aldaketak eta horiek oso esanguratsuak izaten dira. Zenbait postu ukitzen direnean, esanguratsu bintzat. Gintza zubiri, estribor-rankean, hau ikusi dugu, normalean 5. toztan eta 6. toztan ibiltzen du. Solis kortak, gaur rankera ekarria. Beste datu bat, zierbena lan erditan, Astilleraren denboratan, horrek esan nahi du, Kaiku eta Orio baino bizkorrago. Eta hortik atera daiteken ondorioa, lan erditan, Urdaibaik Kaikuri 4 puntu, eta Oriori ere beste horren beste, bati 4, gero besteari 5, noski. Berdinketa joan zen urtean izan genuen, estreineko aldiz Zarautzko ikurriaren horrezko txandan, baina ez da ohizkoa. Bideo finish eta guztiz azkenean epaileek demora bera ematea bi arraun elkartei. Eta San Pedro tartea pixka bat zabaltzen ari. Bi traineru, Astillerori eta 3 Orio eta Kaikuri eta oso ongi Libia ontzia gaurko. Kategorien. Malagan, nik uste dut, guztiok harrituta geratu ginela, atzo ere maila honean, eta gaur maila hona bakarrik ez, emaitza ere, bildurgarri hona lor dezake. Oraindik 250 metro balizara iristeko eta Urdaibairen kronotik oso gertu San Pedro. Segundu bat, 2. Baina gero buelta hartzen duenean. Gero etorri egin behar. Hori da, haizea hau kontra izango du, eta beti dioguna. Aldatzen espada. Hori da. Normalean, kendu gehiago egiten du, eman baino haizea. Haizeak eta itxaso. Normalean ez, beti izango nukenik. Hor deigarria, egiten zait, Astillero, bigarren kale hortatik, Orio eta Kaikuri, beste pare bat segundu, sartu diola, eta haizea hemen bakarrik ez, begira hor, 4. balizako bandera. Gaina, horra aztindu egiten du. Esan daiteke Orio 4. kaletik ari da, eta 2. 4. kalera, metro asko dira, eta izan daiteke, baina 3. kaletik ari da Kaiku, eta Astillero 2. gotik. Eta hor, argi dago, diferentzia izango dela, baina Astillero estropada egiten ari dela, ere bai. Eta baliza horiek, hor metrotan ez dakit izen bat esaten. 14 eta 30. 3. hori behintzat, aruntzagoa dago. 14 eta 30 San Pedrok markaturikoa, Urdaibei baino, ia 2 segundu bizkorrago. Ea orain etortzerakoan, Astillerok 14 eta 18, 3. litzateke behin-behineko zerrendan ibon, Orio eta Kaikurentzat 14 eta 43. Orain Kaiku 4. lekuan. Bai, Zierbenen aurretik garbi, baina ea etortzerako. Ea orain. 9 segundu, 3 traineru, San Pedro Astillerori. Orio 11, Kaiku 13.
zenbat gauza harrigarri, esaten dugu, sorginak, nahi duzuen guztia, baina ona etortzen garen bakoitzean, gertatzen da zerbait. Alegia jakin, zerbait gertatu behardik, eta bai gertatu ere. Kontuan hartu behar da, oraindik uztailean gaudela, bigarren txandan eta playoffak saiesteko postu horietan egongo diren ontziak, uztailean egoten dira ondoen, segurazki eta beraz, berdintasuna handia izaten. Hor baldintzak aldatzen direnean beraz, favoritoak, bigarren lekutik, bandera lekutik, 9. gora. Joateko ez zerrebean, begira Urdaibai atzo zate baterako. Hori da. Orain San Pedro zaleek, kalmaldia eskatu behar dute. Bai, baina Urdaibaik hartu du burua nolabait konparaketan, San Pedro baino 3-4 bizkorrago, eta hori igotzen ari da. Igotzen ari da, eta horiok 2 segundura ditu Kantabriarrak Astillerokoak. Postu hori garrantzitsua izan daiteke horientzat Ibon. Oso garrantzitsua ere, ligari begira, eta ez ligari bakarrik, hor lehiatzen jakin behar da, eta... Aizea gora, nabarmen. Aizea gora, nabarmen antzematen dugu gure komentarista postuan helmugan, ez ikaragarriko ufadak, baina pitin bat gora bai. Oraindik asko falta da, tanda oso bat eta beste 3 minutu hemen, baina iruditzen zait Urdaibai zaleak, ez dakipa. Txanda ontako ontziek behintzat, ez dute hobetuko Urdaibairen denbora, hori garbi aurreratu daiteke. San Pedro Castillero hori 9, Orio 12 ontzi bat oraindik, eta honek auspoa emango dio Astillero hori, inolako zalantzarik gara. Kera garria. Begira bien bitartean, San Pedro tarrak. Horrankeko arozte ikusten dugu, hau lehen ere aritu zen, San Pedron baino, orduan, estribo horranketik, Gabi Larrinagarekin. Eta Kaiku Zierbena baino segundu bat gehiago erabiltzen gaurko honetan. Hor 3. tostan, Manuel Lasarte bebai, iaz Portugaleten zegoen mutila. Eta begira, ze markatzen duen GPS-ak Ibon? 7, 3, 4, 5, 6, 7... Eta bukaeran 12-13 izango dira, larri bili. Horrendik asko falta da. Eta ez aizia bakarrik, niri iruditu zait, gaur, Urdaiberi erreparatuta, beste itxura bat eman duela. Kronoa, 19 eta Mikel Okerrezpanago 25. Ia 26. 19, 25 eta 82. Eta pere lau luze eta 3 ziaboga eginda, ondo dago. Kontuan hartzekoa, aizetxoa ere bazuen, azken luzean Urdaibai. Bere txanda, Ondroso dominatu pentsan utzi dituen, Portugalete eta Samerto Lameu, baita Zierbena ere. Eta orain, ikusita, bai, haize aldaketak eta bar, baina zuk aipatutako hori azpimarratzeko nolabait, Zierbena, Orio eta Kaikuren demorak hobetzen ari dela. Lehen esan dugu, 3. luzean, Zierbenak eutsi egin dio Urdaibairi. Eutsi dio, gaur lan ona egin dutelako. Eta orain hori ere, zelkapenean isladatzen ari da. Iruditzen zait, Kaikuk iaz ere egintzuna egin duela, baborrera jodu. Denak estri horrera bezala, baborrera edo kaleari ustera bintzat. Ea ba, jaun Andreo, San Pedro hemen txeda. Begira Kaiku Astilleroren uberaren bila, nabarmen. Orain bai, garbi. Haren uberan sartu nahi du, azkarrago etortzeko, argi Kaikuren jokaldiari, Orain bai, garbi. Azal dezagun, uberan azkarrago joaten da ontzia. Orio eta Kaikuren artean, segundu bat eta hori da zalantzari gabe Kaikutarren helburua orain. Zuriagak egindako maniobra honekin. San Pedro Astillerori 9, Urdaibairekin konparatuta, San Pedro baino 11 segundu bizkorrago bermeotarrak. Kaiku eta Orio parean. Uberan sartu behar du. Zan dezagun, uberan azkarrago joaten dela. San Pedrorentzat. Baina ez dute hobetuko Bermeoren denbora. 19 eta 25 izan daura, bai orain 19 eta 26. Bigarren Astillero, oso estropada Astillerok, eta Kaiku tosta pare bat bizkorrago. Kaiku 3. eta Orio 4. Ondo atera zaio maniobra Zurinagari, bukaera horretan. Postu bat irabazi du, eta eunenekotan da Zierbena eta Kaikuren artekoa. Behin-behineko zelkapenean beraz, Urdaibaik 19 eta 25, San Pedro bigarren 19 eta 26, 10 segundura, Astillero 17, 19 eta 43,
Zierbena 19:47-44, Kaikuk 19:47-84, beraz, behin-behineko zerrenda horretan Zierbena laugarren, eta hor duzu bestalde haizearen aldaketa. 9 eta orain 13,6 aldaketatxoa ipar-mendebaldera jota. Eta printzipioz, itxasbera, mendik 10 minutura izango da. Hor marea puntarekin ere gora berak izaten dira, giroarekin. Eta horra ipatu beharrekoa, Urdaibaik San Pedrori 11 segundo atera dizkio. Eta San Pedro kaletik Hondarribia joango dela. Ea ba, Jaun Andreok, erreferentzia bermeotarrek markatu dute lehenengo txanda horretan, orain San Pedro azkarrena bigarrengoan, hirugarrengoan ohorezko txandan, lehen kaletik lidera Hondarribia, bigarrenetik Tiran, etxeko trainerua, hirugarrenetik Cabo da Cruz, laugarrenetik San Juan. Jarraian iragarki. Izarrak kalean egoteko aukeratu zaio. Ai, la madre. Hazelotza. Gaur, Izarrak kalean ahots onenaren bila. Ohiko saltokiak, jatetxeak, online dendak. Kaixa negozioekin zure negozioraino iristen gara. Kudeatzaile espezialista bat zuregana joango da zuri aurrez aurre laguntzera kudeaketa, finantza eta babestresna onenekin. Orain zure negozioaren txanda da. Kaixa negozioak aurrez aurre. Futbolaren emozioa indarrean, Athletic, Real, Eibar, eta Alabez hariko dira nor baino nor Euskaltel Gazteakopan. FIFA 2015 txapelketa online eta aurrez aurreko saioetan. Final nagusia beken ospatuko den Euskal Encounterrean, 4.000 euro inguru jokoan. Informazio gehiago Euskaltel eta Gaztearen webguneetan. Hartzen duten pertsonen 100% jaisten zaio kolesterola. Oñatiko enpresa bate kolesterol altuko langileekin egindako ikerketan hala egiaztatu da. Gaikubenekol begibistako emaitzak. Kargatu entxufatu bateriarik gabe, nago gaurkoan berriz ere. Nonda kargagailua lasteritzaliko zai, ez naiz entxufea aurkitzeko gai. Interneten sartu eta burua galdu, selfie atera WhatsAppen partekatu. Itzegin bidaiatu, txatean murgildu, udara ezin naiz gelditu. Nabigaitu zudoan, badator beroa, kargagailua dekizureo. Uda honetan, bateria kargatzea izango duzu ardura bakarra. Zatoz Euskaltelen mugikorrera eta ez ordaindu urrir arte. Kontratatu webgunean dendetan edo 17 Eri kolesterola jaistea bizitza aldatu zida. Bai, ala da. Kolesterola altua denean, aitzakiak astu eta konfiantza izan behar dugu funtzionatzen duenarekin. Hoixe, Danakol. Badakik hemen Danakol dela baloratuena. Iñaki, beste ezer ez du kolesterola hainbeste jaistea. Neretzat onena dut, horregatik gomendatzen dira. Ezer Danakol bizitza bezalakorik. Izan konfiantza, gomendatuena da. Orain, Danakol laktosarik gabea ere ezagutu ezazu. Beti bezainona. Eta smartphone bat nahi baduzu Huawei P8 Lite hilean 8 euro ordainduta, Euskaltelekin bakarrik. Munduko txirrindulari lasterketarik onena bizi-bizian, ETB-en. Frantziako turra, zuzenean arratsaldero, ETB baten. Ez da medikoa, ez ingeniaria, ez irakaslea, baina gure osasuna itsasoa eta kultura zaintzen ditu, eta uste duena baino askoz gehiago egiten du. Arrantza tresna artizauak erabiliz egaluzeirik onena harrapatzen du guretzat. Euskolabela duen egaluzea, hori da gurea. Bihar goizean ETB baten txupinazoa zuzenean San Fermin bezperan. Agur bero bat berriz ere Galiziatik, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Bigoko itxasadarrean gara, Moañako 33. bandera Fandikosta saria jokoan hemen, San Migueligari dagokionez, 3. jardunaldia da gaurkoa, Jaun Andreok, eta Urdaibaik, atzoko denboren eraginez gaur lehen kaletik aritu den Bou Bizkaia traineruak markatu du denborarik onena gaurkoan. 19 eta 25, atzo, gauzak bukatu bezain askar, komentario hau kaialdean zabaldu zen. Erne bihar, haizea iragarrita dago, Bermeo lehen kaletik, biharkoan abantaila izan dezake. Bermeok berea ondo egin du, 19 eta 25, eta momentuz kronorik onena markatu du.
Hirugarren baliza, kanpokaldean pitin bat mugitu da, eta hori zuzentzen ari dira, San Miguel Ligako arduradunak eta bertako Arraun Elkarteko kideak. Lan asko gaurko honetan, hemen duela 3 egun jarrita omen zituzten balizak, baina hemen beste erabatera jartzen dira, alde batetik bestera, eta gero pixka bat tenkatu, baina ez da Euskal Herriko legea erabiltzen hemen balizak jartzerakoan, eta ondoa ere oso biguña, ondarrare gehiago, eta horrek gero zailtasunez betetzen duela lana, hori diote bertakoek. Batez ere nolabait azaltzeko Euskal Herrian erabiltzen den sistemarekin, baliza bakoitzak harri bat edo ingura moduko bat izaten du azpian, eta hori mugituz baliza ekarri edo eraman egiten dute. Hemen nola egiten dute, kable bat botatzen dute alderik alde, nolabait izateko 0 kaletik 5. kalera. Kate sendo bat. Hori da, eta kate horrek askotan eman egiten du, bai, nolabait latxatu egiten da. Korrontearen eragina, eta hori gero zuzendu egin behar da, eta erne ibili beharra dago. Zer gertatzen da, gaur egungo teknologiarekin, orain dena begibistan geratzen dela, entrenatzaileak denak ikusten ditugu hemen, bere kalea ongi neurtzen, eta ondoa, eta dena. Garai batean ez, eta horregaitik beti esaten zen, gure kostaldetik Galiziara etorri, eta Espainiko txapelketara goaz, batei daki zer gertatuko dena. Beti zerbait. Beti zerbait, ez? Bueno, orain gauzak hemen ere ari dira hobetzen, baina beti izaten da hemen ustekabekoren bat balizekin, eta tirabiratxo txikiren bat ere bai. Bueno, momentuz, Bermiotarrena da erreferentzia, oso erreferentzia baliogarria 1925. San Pedro eta Astillerorentzat gaurko eguna ona baita ere. Zierbenarentzat ere bai. Eta momentuz esan daitekena da, favorituen multzoko 2 Arraun Elkarte, Kaiku eta Orio, Bermeorekin 4 eta 5 puntu galduta direla. Orain, Orezko txandaren aurretik. Kaiku 5. Orio 6. Atzo ere, Orezko txandatik kanpora begiratuta eta 2 Arraun Elkarte hauentzat, asteburua emaitzei dagokionez behintzat, kaskarra gutxienez, Mikel. Eta gero, beko postuei begira ere beste ondorio bat. Ikusi ditugu lehen 2 estropadetan parekaturik Zierbena eta Portugalete. Gaur, Zierbena Portugalete baino desente bizkorrago ibili da, 1957 Zierbenak Portugaletek 20-0 bederatzi, eta horren eraginez, eta Zierbenaren atzetik Kaiku eta Orio kokatu direnez oraingoz, lasaitasun hartuko du Zierbenak une honetan, baina puntutan diferentzi garbia izango duelako. Eta hori ere asko da 3 puntu. Gutxienez, Zierbenak Portugaleteri gaur 3 puntu sartu dizkio, hori oso garrantzitsua, baina batez ere gaur. Portugalete 2. kaletik eta Zierbena 3. joan da, 20 gehiago segundu sartu dizkio, eta nik uste dut, Zuzunegeri patxadarik handiena horrexek emango dio. Gaurko Zierbena, kuadrilla horrek izan dezaken indar teorikotik hurbilago gertuago ikusi dugu. Gaur. Iazko uztailean, ikusi genuen Zierbenaren antza handia hartu diogu gaurko Zierbena. Gero asko erori zen, Keragarri, gero. Abuztuan, bai. Ea dirudienez estropada eremua egokitu dute. Gogoratu Jaun Andreok, gaur amaitu bezain azkar turrarekin bat egingo dugula. Ordu bat eta erdiak aldera edo, albaga minuture malenago ere bai. Eta turra eskainiko dizuegula Euskal Telebistaren lehen kate honetan, gero gaur egunen garaian 4. katetik, eta berriz ere, etapa amaitu arte lehen katean izango duzuela ikusgai. Eta hementxe dira, ontziak. Hondarribia lehen kaletik, Orbañanosen kuadrilla, 2. tiran, etxeko trainerua, oraindikan ez dago prest eta berehala hurbilduko dira. Begira detailea, Hondarribitarrak pixka bat estriborrera enfilatuz. Nik uste du lehenbiziko kale honek. Hemen eskolera bat bada, minutu erdiko ibili. Moskeira kaia da hau eta... Eta horre, aizi honekin eta babes pixkat izan dezakela. Une honetan, minutu bat, minutu erdi lehenbiziko honetan. Guztiak, begira San Juan darrak ere. 4. kaletik ere garbi San Juan. Ormazabal, laurak. Ona enfilatuz. Aiziaren aldera enfilatuz. Aiziak eraman ez ditzan.
Ea ba. 7 kilometroko abiadura orain Haizeak. Hor non bai dira? Ea ba. Momentuz epaileak lasai, ez dira hitz egiten hasi. Baina ematen du nahiko txukun daudela, Ibon. Lau traineruak. Begira horti, iruditan, haizea nondi sartzen den, eta beti, haizea sartzen den. Gezi txuriekin eragin hori. Erne, bandera txuriak goian da. Gorria ere bai. Bai oraintxe. Hasi da Jaun Andreok, horrezko txanda. Ea ba. San Pedroko mutinak, erne. Lehen balizaren atzekaldean sartuta. Eta Bermeotarrak ere, badespadan, ez dira urruti, Ibon. Ez dira eta ondo ingo dute horren onda. Hor daude. Meretzi 25. Erne. Horixe egin dute. Hondarribi eta San Juan estropadaren buruan, Kabo eta Tiran Galiziarrak, segundu bateko atzerapenarekin. Uste du Tiran pixka bat estrigurrera atorri dela, kale aldera bezala. Eta San Juanek atzo irtera bikaina egin zuen, eta gaur ere bai, hala ematen du. Galiziarrek 2 segundu galdu dituzte. Hauek kosta egiten zaie, hasieran erritmo bizi hortan da beti estropada hasierak begira, minutu batean Tiranek eta Kabok traineru bat galdu dute. 2 segundu galduta. Begira, oraintxe minutua. Baina joera hori izaten da, gero normalean ondo bukatzera. Askotan esaten dugu, baina askotan horretarako arrazoiak ematen dizkidutela. Hor dira Hondarribiarrak. 6 aldaketa egin ditu Mikel Orbañanosek, pos-posik. Kuadrillak orain artean emandako mailarekin gizona. Hori da, eta besteak beste, orain dik estorpadari jokatu zuen mutila, Zagartzazu, estriborrankean jarri du, Aldai, Osertzaldai atera eta Gontzalo Carrion, Inigo Jauregi, Gari Uranga, Asier Puertaz eta Aznar Barru. Aldai anaiak gaur atxeden hartzen ordezkoen tostan. Hori da. Hondarribi buruan jadanik, San Juani 2 segundu, eta Hondarribi Urdaibai baino 4 segundu bizkorrago. Urdaibai orain 7garren alitzateke, baina, karo, orain Haizeak baina hori, datu hori nik uste dut lagundu egiten du. Hori da Urdaibairientzat, datu hori ona da. Etorri egin behar da. Baina Haizea dagoelako, eta gero, etorri egin behar da. Ea ba, Hondarribik San Juani 3, Tiranda Kabo 5 segundora. Pantailan Kabokoa, oraintxe errepasatuko dugu Tirangoa, gauza guztia batera ezin zaindu eta Tirane gero pantailetan ikusten duzuenean errepasatuko dugu hauen lana. Eta Kabori dagokionez aldaketa bakarra, Ibon. Aldaketa bakarra Ramon Blanco utzi du lehorrean gaur, Gustavo Vázquezek eta Triñanez Barura eta garrantzitsuna tostak eta mantendu egin ditu eta oso gutxi. Mugitzen du Gustavo Vázquezek tostak eta gaur ere hori egin du. Eta hemen Joseba Fernandezen kuadrilla, Ormazabal gaur patroilanetan. Atzo Endika Perez izan zen, eta patroia aparte beste 6 aldaketa egin ditu Joseba Fernandez. Zer den, 6 eta patroia. Estropada bat denentzat hemen Hori da, Eskifaia erdia aldatu du, tostak nahikoa mantendu ditu, batez ere baborrean, eta gaur Ziztiaga aurrean sartu du, Inigo Arraraz eta Lamoa baborrean, eta estriborrean berriz, Bilakorta, Endika López eta Gabi Bedia, ederriñatik etorretako mutila, lanerako dira. Eta Hondarribi oso krono ona markatzen ari da, Astillero eta San Pedroren kronoak, beraz buruan litzateke, eta Urdaibai 8 segundura, konparaketa. Baina, joan da etorri. Joan da etorri. Horren erreferentzia, Hondarribiak txandarekin markatu behar du, eta gaur ere, batxanda apurtzen ari da, atzo, lehenbiziko luzan egin zuen bezala. Oso aska, hori da. Eta Tirani buruz esan 5 aldaketa dituela, eta gaur entrenatzaileak Kanbadosek kanpoak kokatu duela bere burua, eta Ermelo dugula, hile luzea, zuek ezagutzeko, aurreko lanetan, eta ontzi sendoa gaur Tiranek plazaratuta. David Alvarez patroiak goizan esan dugunez, eta hau erabildu espresioa top ontziarekin. Komendatu. Txeko estropada eta normala da. Normala da. Gaur gainera, bai, Ruli patroi zenaren omenez, sari bat ere emango omen diote, gaurko patroirik onenari. Tiran Arraun Elkarteak, mimiziak eramandako patroiura gogora ekarri nahi zen.
Hau erraztasun Hondarribiak gaur ere. 7 segundu San Juanik eta 8 tirandetak. 4:30 markatu dute hauek, Urdaibek 4:42. Urdaibiren erreferentzia hartuko dut beti, hauek izan direlako bermeotarrak onentsuenak aurreko bitxandetan. Beraz, 4:30 Hondarribik. Ea gero bigarren luzean zer gertatzen. Eta momentuz San Juan ere txukun xamar, Tiran eta Kabo ematen du hasierako gorabera hoien ostean zerbait errekuperatu nahian edo, Ibon? Hala, ematen du. Atzo ere ikusi genuen, Kabo 8 eta 9 segundu atzetik, eta begira nola bokatu zuten, eta bien bitartean begira Hondarribi. Askotan, lehenbiziko luzean puskatzeak, keragarrizko konfiantza ematen du zertarako, dakizun hori egiteko alegia, arraunean presari gabe aritzeko. Eta hauek hori egiten dute, begira nola etzan, eta etzan da daudela nola ekartzen duten bezoa bat, presari gabe. Hor, ondo bukatu. Ibon, 5:30 hartuko dugu kalkulo, Hondarribi 4:30, orain 5:30. 12 segundu maniobran Hondarribik Urdaibeiri. Orain 7. Minutu batean, Minutu batean, segundu oso ezago, oso esanguratsua. Nik orain jokatu behar banuke, Urdaibairen alde, egingo nuke. Nabarmen. Hondarribik orain bere estropada egin behar du, burua erabili, eta agian, haize aldaketaren bat baldin badago, hortik etor daiteke haientzate mesedea. Denetari ikusi dugu hemen. Denetik ikusi dugu eta estropadak, amaitu arte, ez dire banderak ematen. 36 pala da. Eta Kabo eta Tiran gain gainean ditu San Juan Gontziak, Pare-parean dira, hortxe, segundu bat gora bera, eta Hondarribik ia 3 traineruko errenta du. Hondarribik Urdaibairi orain 6. Maniobra ostean, horre etorri da koskarik handiena, eta 2 minututan, ziaboga egin eta gero, Urdaibairekiko zuen errenta hori erdira joan da. Niri orain iruditzen zait, hemen irterako honetan, kalmaldia bezala dagoela. Joaldia, bai. Eta ipatu nahi nuke, Mikel, Kabo eta Tiranen estorpada bukaerak aipatu ditugu, baina baita San Juanena. San Juan... Oso ongi ari da, bai. Oso ondo ari da, estorpadak amaitzen, eta gure normalean, bigarren erdian, hobeto egiten duen taldea da. Hondarribi, Bermeotarrak eta San Pedrotarrak baino 4 bizkorrago. Poliki, baina horran ematen da diferentzia. Eta oraindik 600 metro, eta ikusiko dugu haizeak nolako norabidea har dezake. Orain Hondarribiak erlojupekua edo egin behar du, hause, egiten ari dena, arraunean jarraitu. Eta dakien hori eta kontrolatu dezakena ondo egin. Horra, Xerpurtaz, Beñategia zu ikusten dugu, hor 3. tostan. Tiran 2. kokatu da, Jaun Andreok, eta begira Kabotik etorritako saleak. Hau festa, atzo ere, San Xenxon, kaian izugarrizko festa antolatu zuten. Kaboko gorrie, bai. Kabo 12 segundura da 4, baina atzo ere nondik etorri ziren eta nolako txanda egin zuten. Eta Hondarribi eta Bermeoren artean 2 segundu, Jaun Andreo. Segundu, gaur iruditzen emozioa izango dugula. Eta seguru Jose Amunarri zait, buelta hartu eta era bat ezigurra joko duela. Denbiziko kale honek, ez dakipa hemen babesuneren bat ezote duen. Segundu bakarra, esan beharrik ez dago, lan erditan Bermeotarrena izango dela denborarik onena. Hala ematen du. Hondarribitarrek Malaga bandera irabazteko gogoti jo behar izan zuten, bai atzo ere, Kabok estudio egin zuelako, eta gaur ere, 3. nahi badute, jo beharko dute galanki. Parean lirateke orain, Hondarribi eta Urdaibai. Eta parean dira Hondarribiren atzetik, 4 traineru atzerago, baina 12 segundura, San Juan, Tiran eta Kabo. Ze polita, atzetik dagoen lehia. Oso polita, eta Hondarribiarentzat garrantzitsuena hori, gaur ere, txanda, ondo menperatzen ari dela, eta lan erditan, San Juan bati, Tiran bati, Kabo bati, 12 segundu dagoeneko sartu dizkiola. Adi Bermeoko gizonak, Hondarribiarren lana aztertzen. Urdaibai, Ziaboga aurretik, Hondarribi baino, segundu pare bat bizkorrago.
Bederatzi eta hogeita bederatzi. Informatika bidez egiten dugun beste estropada honetan. Lan erditan, Urdaibaik bederatzi eta hogeita bederatzi bai, Elkarren gainean. Abante orain. Hogeita amabi. Alde ziago batik orain. Hiru gehiago. Eta bigarren posturako, Tiran hobeto. Kabo eta San Juan pare-parean. Biru tosta bizkorrago Tiran. Eta San Juan uste dut Kabo baino tosta batak aso lehenago izango dugu. Maniobran beraz, 3 segunduko diferentzia. Urdaibaik Hondarribiri, 2 epaimaiak markatutako denboratan. Orain bakarra. Ea ba, Hondarribiak orain. Orain haizea alde izaten da eta haizea alde denean beti erritmoa igo egiten. Haizearen aurka kontrako izaten da, bukatzeko joera. Haizearen alde orain erritmo sarriagoan ikusiko ditugu. Eta nik uste dut Hondarribiak dagoeneko erritmo ere altxa duela. 36 pala antzetorren. Eta orain 37 ere bai. Gaurko eguna behar bada, Ibon, lan erditako zelkapena ikusita, Kaiku eta Oriorentzat ingarria izan daiteke. Lan erditan, Urdaibai, bigarren Hondarribi, gero San Pedro, Zierbena, Astillero, Tiran, San Juan eta Kabo, 9. Kaiku, 10. Orio. Haze zuloa. Osuz, hori. Puntu zorta handia dago. Joseba Amunarriz, eta honek gaur olatuak hartzen lanik ez du izango, baina Pinganillo, Zorioneko Pinganillotik etortzen zaion informazio hori kubiatzen, handia. Eta hemen Tiran bigarren postuan sartu nahian dabil, Hondarribiren atzetik. Oso burruka polita Tiran, Kabo eta San Juanen artean. Esan dugu, 2 lehia ditugu, bata banderari begira, Hondarribi bere lana egiten erlojupekoan, Urdaibarekin duen erreferentzi hori hobetu nahian. Eta gero, ohorezko txandan bigarren posturako oso buruka polita, Galiziako 2 indartsuenak, etxeko Tiran eta Kabo, eta San Juan pasaidori bat. Eta Miguel, ziaboga eman eskeroztik, ia 2 minutu pasadira, eta... Hondarribi, Bermeo baino, segundutxo bat bizkorrago bai. Bai, gero ez da bakarrik haizea, Maria ere bai. Eta asmatzea ere bai, eta askotan horrela hitz egiten azten garenean haizea eta da arraunean jarraitu egin behar dela, eta nahikoa izaten dela hor mutilen bat pixka bat erortzea. Oinarria hor dago, Oinarria hor dago. Oinarria... Askotan edo zeinek entzun da. Pasa ura eta ekin. Haizea eta korrontea bai baino hor jarraitu egin behar da. Eta hor ematez pasaio, lehenbiziko lega hori da. Ematez pasaio eta batera jotzez bada eta ontziari joaten ustez pasaio, alperri dira hemen. Haizea, korronteak eta gainerakoak. Hondarribik orain Berme hori 3, eta oso ikusgarria horrezko txanda honetan Hondarribiren atzetik Tiran, Kabo eta San Juan egiten ari diren lana. Eta bere meritu eman behar diogu, gaurkoan ere bai, Hondarribiri. Txandako 3 kideak begira non utzi dituen, Ibon. Hori da gakoa. 14 eta 16 segundura. Hori da gakoa. 13. minutua Tiran, Kabo eta San Juan, 14 eta 16 segundura. Horrek esan nahi du, 3. egunez, 3. estropadaz, Hondarribitarrak lanean ari direla, gaur ere 6 aldaketa egin. Eta ontzi hori asko da bilela. Haizea gora, begira, 24-25 orain arteko ufadarik indartsuenetarikoa da. Eta GPS-aren datuan hasi gara igertzen hori. Hondarribi eta Urdaiberen artean 4-5, baina gero lanak, haize hori mantentzen baldin bada, bueltakoan lanak, Ibon? Hori da, hemen kontua da, haizea oso kapritxosua izaten dela, eta ufada honek berak, alde batera edo bestera, alegia ziaboga eman aurretik edo ondoren harrapatu, guztiz baldintzatzen du. Eta begira Kabo. Orain Kabo bigarren postu hartu nahian. San Juan pitin bat sufritzen 18 segunduko atzerapenarekin. Eta balitza hortxe dute. 150 metro besterik ez. Urdaibai, Hondarribi baino 6 segundu motelago joango litzateke. Hemen informatikari esker egiten dugun beste estropada honetan. Eta hor beste aldagai bat ere bai, Mikel? Patrontza eta bide galtzeak. Zuzen joan behar da, haizea ez horretik sartzen da, eta, bueno, horre horiek eta ondo kudeatu behar dituzte patroiek. San Pedro 14 eta 30 markatua markatu du.
Hori ikusten duzu erreferentzia, Bermeok 14 eta 32. 14 eta 24. Hondarribi baino 8 bizkorrago. 8. Aizia izan dute. Alde. Baina, ufada hori mantentzen bada. 14 eta 24. Anemometroak 20koa markatzen du. Justu da, momentua, katamarana hor trabeska egoten da, eta behar bada ez da erreferentzi fidagarriena. Baina, hor dago. Hondarribi eta San Pedro Urdaibairen artean, 7-6 jetxi da jadanik. Ikaragarria da. Ikaragarria naturak nola markatzen duen estropada baten amaiera hori. Era bat, eta orain Hondarribitarrek, Mikel Orbañanosek eta Joseba Munarrizek erabakiaz hartu behar dituzte. Haizea estribo horretik bezala sartzen zaie, kontra, eta kaleari eutxi, edo baborrerago. Nik uste dut heldu egingo diola kaleari. Hondarribi eta Bermeoren artean, 5 jetxi da, tartea. 7 luze ziren, Ziaboga garaian, orain 5, haizea 14-15 abiaduran da. Lehenengo txandan 9ko bataz bestekoa izan du, mendebaldetik, ipar mendebaldetik gero 13,6 bigarrengoan, eta orain uste dut garbi gora pronostikoak ala zioen. Eta uste dut hori gertatzen ari dela. Hondarribi eta Urdaibairen artean 4 bakarrik orain. Eta orain hemen... Maniobrak errepikatuta bien bitartean. Helmugak otoki honetan aizeak gora nabarmen. Begira hor maniobra. Baliza liurrat horretik nola azten diren hankekoak eta kontrankekoak, eba horretik arraunean. Geratu egin gabe, hori izaten da kontua. Treneruak ez geratzea. Hondarribi 4ko hori mantentzen, Hondarribi eta Urdaibairen artean, 3-4, 3 jetxi da, hortxe da. Ta haitzea ez da aldatu. Igon, guk irterako balizak zainduta. Hor non bai dabil, haizea. Ez da ufadarik indartsuena orain gure inguruan, baina estropada eremuaren erdikaldean agian bai. Bate daki. Hondarribi eta Urdaibairen artean, hor dago gakoa. Begira San Juan ezer egin duen horren Norma Zabalek, baita ere. Lehen Kaiku Kastilerori egin diona. Saldezagun hori, hor uberan sartuta, treneruaren atzeak, hor nola baiteko ubera usten du, bai, estela esaten zaiona, erderaz, eta horren atzean jarrita. Urrutitxo hori da geratzen, Bai, 6 segundo. Bai, Kabo 15-era, Tiran 17-ra, San Juan 22-ra. 4 segundo baldin badoa, 4 segundura sartzen bada San Juan, hor aprobetxatuko ondo ubera. Hondarribi eta Bermeoren artean, bat orain. Bat, bi, Hondarribiren alde, baina bera dator, tarte hori bera, eta oraindik metro asko falta dira. Hondarribik 600 metro falta dira. Estrigorrera jo du, Mikel? Ez zerbait egin behar du. Hondarribik ala ere, bandera Bermeora joango dela pentsa dezake, eta oraintxe parean dira, eta hori gerta daiteke, baina Hondarribirentzat gaur, ikusirik nolako altxorra duen, Hondarribik 24 puntu, Urdaibaik 15, 9 puntu, bat, bi, hori elitzateke pekatu handia izango. Lidertza eta oso sendoa izango luke Hondarribi. Urdaibairen kronoa jadanik onena, une honetan. 18 minutu, lanerako bat eta erdi. Nolako ma? Estropada ere mua gurutzatzen, nabarmen, Hondarribitarrak. Erritmoa altxata dagoeneko. Anemometroan markatzen du, 16-18ko haizea. Hondarribi eta Urdaibairen artean segundo bat. Orain urrengo minutu honetan zer gertatuko duen, zer egingo duen haizeak, hori erabaki horra. Bandera alde batera edo bestera joateko. 42 paladan gaur ere, Hondarribia. Eta erreferentzia hor dute. Horaitxe haitzea kolpetxoa, Haitzea pixka bat gora hemen muga. Fada bai. Orain hauek pare aldia behar dute. Eta Tiran bigarren sartu da, Tiran Kaboren aurretik bigarren, San Juanek 24 segundo galdu ditu. Tiran eta Kaboren artean hemen bigarren posturako lehia. Bandera Urdaibai eta Hondarribiren artean. Harrigarria da, Bermeotarren tentsioa lehorrera ez dira joan, hortxe uretan jarraitzen. Parean Urdaibai eta Hondarribi. Ikaragarria Jaun Andreo. Berriro ere eunenekotan erabakiko ote da bandera. Beretzi 25 egin du. Tiran bigarren Kaborekin burruka.
19:25, 82. 19:25, 82, bandera Bermeorentzat. Urdaibai bandera, Hondarribi orantxe sartu da bigarren kokatuko da, 19:29. Bukerako golpea izan da, itze golpea. Tiran Kaboren aurretik txandan bigarren. Tiran, bai Tiran. Orain Kabo eta begira, Tirangoen posa ez. Galiziaren artean behintzat aurrena gaitu. San Juan orantxe heldu da. 19:25, 82, bandera Urdaibaikoentzat eta elkar bezarkatzen ari dira. Begira itzea, 14,8 bataz bestekoa, 14,8. Gora, lehenengo txandan bederatziko abiadura, hemen 14, haize aldakortxoa ere bai, mendebaldetik gero ipar mendebaldera, eta hor, begira bermeotarren posa. Urdaibai nagusi, demoraldiko San Miguel Ligako lehen bandera bermeotarrentzat, puntu bat errekuperatu diote Hondarribi bigarren, 19:29, San Pedro hirugarren, eunenekotan Tiran eta Astillero, Tiran laugarren izan daiteke, Astillero bosgarren, Kabo seigarren, zazpigarren Zierbena, 8garren Kaiku, urruti, 9garren Orillo, oso urruti baita. 10garren San Juan, eta gero Portugalete eta San Bertolameu. Sailkapen nagusiari begira, asteburu hau, eta aurrekoa noski, estropada bakarrarekin, haiek irabazita, zoragarria izan da Hondarribiarentzat. Hori da. Irabazte ez duzunean, bigarren gutxi galduta. Hor dago, erregulartasuna, hor dago. Txapeldunen egun txarrak eta baldintzak alde ez dituztenean, hor mantentzen jakitea izaten da eskotan, txapeldun handien doaia. Eta Hondarribiak hori gaur egin du, eta bestetik, Urdaibaik, lehenbiziko bandera, eta pasaden astean bezala, Malaga bezala hor, markatu hor Joseba ikusten dugu, bero egin da. Bai, buia galantak eta azerreak ere badira. Eta Urdaibaik 19:25, Hondarribi 19:29, 3 eta 48 bien artean. San Pedro 10, Tiran 17, Astillero 18, postuak konfirmatuta daude. Eta egia esan oso egun hona gaur bermeotarrentzat, atzo nolabait egun txarra izate horrek, eta gaur lehen txandan parte hartzeak ekarri dio bere mesedea. Hori bai, gaur lana egin da eta estropada ona egin. Hori da, mesedea emaitzan, lehenbiziko bandera lortu dutelako, eta bestetik, lehen esaten ari nintzena, ezta? Malagan eman zuten txura haundi hori, txapeldun haundiena, gaur eman dutelako, eta atzo bezalako egunak, denik gertatu guzezki, ez asmatzea edo arrauketa galtzea edo beraiek jakingo dute, inor baino beto bermeotarrai zer gertatu zaien. Atzo, estropada bukatuta, denbora asko gontziren, guretan, inor baino beranduago, lehorreratu ziren, eta begira, gaur aldaketak egin, eta Jon Salsamendiri emaitza ona eman dio, eta hemendik, zorionak bermeotarrai. Eta begira, zelkapenak behin-behineko zelkapena da, Hondarribik 35, Urdaibaik 27, 8 puntu, Kabo 3garren, 25ekin, Tiran 4garren, Astillero 5garren, 21ekin, Oriok ere 21, beraz, gauzak asko argitu dira hemen. San Juanek ere 21 puntu, San Pedrok 20, Kaikuk 19, eta favorituen multzo horretatik izan daiteke, nolabait ligaren lehiari begira urruti geratu direla bai Orio eta baita Kaiku ere. Hori da, favoritotzat lau talde jotzen genituen, pixka bat esanez, bazirudiela denbora hasieran Hondarribi eta Urdaibai hobeto zeudela, eta 3 estropada eta gero hori baieztatu egin da, eta momentuz ez dirudi, ez Orio, ez Kaiku, ez dirudi ez, emaitze gala esaten dute, ez daude, Urdaibai eta batez ere Hondarribiaren mailan. Hementxe ditu zailkapenak eta egia zen honek ez du gezurrik esaten. Eta gaur, Aranberriri, Gorka Aranberriri, irudietan duguen patroiari eman diote, patroinik onenari eskainetako saria. 3 puntu Gorka Aranberriri, Alfonso Diazi 2, eta David Alvarezi 1. Eta gero, aztertzen baditugu banaka luzeetan izandako demorak, lehenengo luzean Astillerok markatu du demorarik onena, bigarrengoan Urdaibai, 3garrengoan San Pedrok,
eta laugarrengoan berriz ere etorreran Urdaibaik. Eta azken luze horretan, Hondarribik markatutako denbora izan da, Bermeotarrena baino 11 segundu gehiago. Baldintzak aldatuta eta ezberdintasuna bai. Eta ea patroien zailkapenean dirudienez gora beratxoren bat bada, eta ea pantailetan hor agertzen den datoa da, guk paperean duguna, baina esan digute ez dela egokia. Zuzendu beharrean omen daude. Bai. Zandi Kosta saria eta Moañako 33. bandera Jaun Andreok Urdaibaiko gizonentzat. Eta horrelaxe dira gauzak, Kaiku hurbiltzen ari da arduradunen ontzira, horrek esan nahi du lidertzan Zurinagak jarraituko duela, hala dirudi behintzat, eta hori izan daiteke aldaketa 5 puntukin Zurinaga eta Irakoitz Etxeberria, baina Kaikutarrak deitu dituzte, eta nik uste hor dagoela gakoa. Hori bai, mailota hartuko du, baina aurpegi oso luzearekin. Aurpegi luzearekin. Kaikutarren patroia. Horkentza zubiri, gaur estriburranketik ibili den mutila, patroitza lanean jarrita. Eta bien bitartean Bermeotarrak ospatzen, eta esan dezagun, Bermeotik asteburu honetan, urdin ilunez jantita, jende mordoa ikusi dugula. Oso jarraitzaile leialak ditu, Bou Bizkaia traineruak, eta hortxe dira, banderen bila eta Orantxe Zurinaga. Bere elastikoarekin, baina aldatuko luke hori azkar asko, 12 bat segunduren truke ibon. Bai jauna, eta zailkapenean, orain Kaiku 9. lekuan da, zailkapen orokorrean, eta momentuz Bizkaitarra etortzeko dago, eta ageri du hori Zurinagaren aurpegiak. Hauxe da ba, Jaun Andreok gaurko egunak ekarri diguna, bandera emain bezain azkar agur esango dizuegu, eta jarraian Frantziako turra izango duzu hemen ikusgai, Euskal Telebistan egunero turra euskeraz gogoratu, internet bidez ere bai, estropadak ere bai, zuen partaidetza, Traola estropadak EITB edo Traola turra EITB idatzita, posible duzue parte hartzea eta Twitter bidez zuen iritziak emateak, zuen komentarioak egitea, mundu osotik ikusgai, traineru denboraldia gure web orrialdearen bidez. Eta Bermeotarrak lasai ditugu, gorputzaldi onarekin gaur eta salsamendi bera ere pitin bat lasaituko zen, nik uste du esperientzia handiko entenatzailea dira, baina hala ere, azken emaitza horrek asko markatzen du beti. Asko markatzen du. Eta aurkari zuzenak errenta handi hartu duenean, eta horrek asko markatzen du. Atzoko kezka kentzeko, gaurkoa bezalakorik, ez dago. Etorri, bandera irabazi bai, estropada egin. Hasieran esan dugu, Mikel, 19-25. Eta Bermeotarrek ere, aizetxoarekin. Jokatu dute estropada, gero izan den aizea bezalako ez, baina bazen, eta giro horrekin 19-25 egiten duen traineru bat badabil. Eta San Pedro ere bai, San Pedro 19-26 egin du gaur, eta begira ze baldintza izan dituen. Bai, eta gero Urdaibai Hondarribiri puntu bat sartu dio, bai, baina Kaikuri 7 eta hori jori 8. Orduan orain zailkapen nagusian, Hondarribik Urdaibairi 8 puntu, lehen 9 ziren, baina beste favorituak nolabait ezateko, Orio 6. tokian da 21 punturekin, San Juanekin berdinduta, gero San Pedroko gehi eta Kaiku 9. postura. Horrek esan nahi du Kaiku urrengo asteburuan San Pedron egingo den estropadan, 6 luze eta 5 ziaboga, Kaiku lehenengo txandan arituko dela. Hori bai ez zuela inorkezpe. Hori beti izaten da arriskutsua, eta gainera kosta egiten da lehenbiziko txandatik berdin lehiatzen. Dakigu, mutil oso nahi dituen taldea dela, eta gerlojpekoan ere badakite, baina ez da berdina izaten. Eta beti komentatzen dugu, Galiziako lehen bueltaren ostean, lehen buelta beti azkar izaten delako, uztailaren hasieran, gero abuztuan izango da bigarrena, orduan estropada bat hemen izango da, San Bertolomeu, Neirak antolatutako estropaderemuan, eta bestea Boiron, Arousan, bete-betean, eta oso estropada ezberdinak izango dira, baina Galiziko lehen bueltak beti adierazten dizu zein geratzen den ligako lehiatik kanpo eta
nortzuk gelditzen diren ongi kokatuta. Eta favoritoak aztertzen baldin baditugu, oraindik 19 estropada dira eta hau hasi besterik ez da egin, baina oso irakurketa zehatza egin daiteke hemengo estropaden ostean. Estropada eremu xelebreak dira, bereziak, ongi neurtuak, bai. Balizekin gora berak, baina ez dago alde hortatik aitzakiri. Natura berak, kaleak, horrek egiten ditu bereziak itxasadarrean jokatzen diren estropadak. Egun batetik bestera gainera aldaketa asko egiten dituzte entrenatzaileek eta hor eragile asko sartzen dira, nola baita izateko eta guzti hori egiten dira. Eta ondorio moduan, liga hasiera aurretik favorito sortan lau talde sartzen genituen, hori nik uste nabarmen, bira gertatu dela eta bi horietan ikusten da momentuz Hondarribia ikeragarri erregular bat eta ikeragarri fidagarri bat eta Malagan eta gaur hemen Moañan estropada bikaina egin duen Bermeo eta bestetik erdiko maila hori, erdiko klase horretan Malagan aipatu genuen, zenbat ibilien tiran, zenbat ibilien astilero eta hor, tiran, astilero, kabo eta horiek oso ondo kokatua daude, baita San Juan ere eta nik uste dut gaur gaurkoz Orio eta Kaiku adina bat direla lautren horiek. Alaxe da bai, alaxe da eta Hondarribiarrak orain maniobra egiten, bandera bila igotzeko. Ez da oizko ontzia, han Euskal Herrian eta Kantabrian San Migueligak erabiltzen duena eta ontzira martxa dute, Mikel, igotzeko martxa Hondarribiarrak. Baina bandera ez diete eman, bandera ontzian da oraindik, Ibon. Orain Bermeotarrak joango dira bandera bila. Bai, Bermeotarrak hurbiltzen ari dira, Hondarribiarrak joan dira lidertzaren elastikoarekin eta Bermeotarrak hurbiltzen, orantxe. Bueno, beste ondorioa, Ibon, zelkapena ikusten, Bermeotarrek bandera hartzen duten bitartean. Hondarribik 35, Urdaibaik 27, 8 puntu. Goazen gero zelkapenean Kabo, Tiran, Astillero, 6. horiko. Hondarribik hori, 14 puntu, 3 estropadetan, 21 puntu ditu horiko. Gero San Juan, 21ekin, Orio eta Astillero bezala, San Pedroko gehi, Kaiku, 9. 19ekin. 16 puntu, Hondarribik Kaikuri. 3 estropadetan, 3 estropadetan.